Kaixo egunon, ongi etorri gure asteartetan saiora, beti bezala elkarrizketarekin hasiko gara. Kaixo Maite, zer prestatu diguzu? Kaixo Inigo, gaur soprano aritzen den Clara Mendizabali elkarrizketa egin diogu eta orain elkarrizketekin jarriko dizugu. Gaurkoan gurekin Clara Mendizabal sopranoa dugu. Donostiako Alde Zaharrekoa da, 1985an jaio zen eta 33 urte ditu. Txikitatik hasi zen kantuan, 5 urtekin hain zuzen ere eta Euskal Herri osoan ibili da. Donostiako Orfeoiarekin, Zarzuelako eta Operako obrekin eta bestelakoekin gaur gurekin Clara Mendizabal. Egunon, gaur lirikaren munduan Clara Mendizabal etorri zaigu gurera. Egunon, Clara. Egunon. Lehenengo kontatu zure bizitza pixkat, nola hasi zinen, zergatik eta non? Vale. Bueno, ni 5 urterekin hasi nintzen, ikusten goiz hasten dela mundu honetan. 5 urterekin hasi nintzen eta Donostiako Orfeoiak zeukan kantu ikastaro batzuetan sartu nintzen 5 urterekin, umeentzako eskola de kanto ditzen zen. Eta hortik aurrera dena jarraian azkenean Orfeoi txikian sartzen zen gero Donostiako Orfeoian 10.000 korutan sartu nintzen. Eta ikusi nunean hori gustatzen zitzaidala erabaki nuen, nik psikologia ikasi nuen, eta hori bukatzean esan nuen. Niri psikologiatzea gustatzen, niri gustatzen zait kantatzea, eta erabaki nuen kantua ikastea. Egin nuen erdi maila, konserbatorioa, eta bukatu nuenean erabaki nuen superiorra egitea, hau da musikene. Eta musikene bukatzean lanean hasi nintzen. Arlo desberdinetan egia esan ze mundu hau oso zaila da, eta orduan arlo desberdinetan, zuzendari moduan, aurra bezpatzen zuzendan moduan, sopranoa ez dela, aktore bezala, hori pixkatateatzea dena. Eta gaztea garenean badakizu txikitan beti ametsak ditu eta hori. Zu beti pentsatzen altzen nuen horrelako zerbaitekin bukatuko zenuela? Nik txikitan, gainean ni Orfeoian sartu nintzen pixkat, nire izebak gezurra esaten, ez? Nire izebak esan zian, antzerki moduko bat izango zala, eta sartu nintzen bertan, eta zinen, sol, la, sol, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, eta ni zer da? Ez da antzerkia. Eta hori, denborarekin, gustatu egin zitzaidan, eta azkenean hori, bukatu nun kantatzen. Baina benetan nik aktorea izan nahi nuen. Eta gaur egun, aktore lanetan nabil, oseak ez da esango genuke baietz, ez? Jendearen artean, jende gaztearen artean, zure abesten duzun estiloa ez da ezaguna eta zezara lehenengo familian? Bai, lehenengoan. Nire familia ez dago musikaririk. Bakarrik nire izebak piano jotzen du, baina hobi bezala. Nire ez lehenengoa. Baina, nik estilo desberdinak kantatzen dut ere, ez da bakarrikan lirika kantatzen, lirika kantatzen dut ere, baina adibidez, Irizarrek deitzen hau koktel bat amenizatzeko eta kantatzen ditut, popa bestiak eta denetikan. Eta honetaz bizi zara, nola da abeslari baten bizitza? Zaila. Honetaz bizi naiz, ni naiz uste dut bakarrenetarikoa bizi daitekena honetaz, oso gutxi bizi aldi da honetaz. Baina oso ez egonkorra da, ez duzu hilabetero berdinak kobratzen, hilabete batzutan asko kobratzen, ez du bolo pilo bat ukituzula, baina hurrengo hilabetean, bapaten ez daukazu ezer, eta topatzen zea ez dauzkazula diru sarrerarik. Nik badaukat gero estabilidadea ematen diaten lanak ez Orfeoiako, Donostiako Orfeoi txikia zuzentzen dut, eskolako erutan nabil eta honek beste abesbatza bat zuzentzen dut bila honan. Hau da hilabetero daukadan finkoa, gero boloak dira gero sartzen diren diru sarrera ekstrak ez. Zein izan da zure ibilbidea orain arte, eta zein aurretan aritu zea? Nik musikene bukatu nuen, eta egin nuen Tabernera del Puerto, Sorozabal, Zarzuela bat. Nik uste hori izan zara lehenengo antzokiko esperientzia potentea, ez Victoria Eugenian izan zen, eta egiten nuen rol bat garrantzitsua, ez zala isiltzen obra guztian.
Eta hori izan zen lehenengo obra. Hortik aurrea gero antzerkitik deitu ninduten egiteko Luetale, Ramon Agirre eta Joseba Paolazarekin. Egin un Lady Godibaren performance txiki bat 10 minutukoa. Ere bai Aitor Beltran eta Asier Hernandezekin. Gaur egun nabil Dublindarrak egiten. Iñaki Irastorza, Asier Ormaza, bueno, etc. Aktore guztiekin gero egin dut Kaserio, beste Zarzuela bat, egin dut Sor Navarra, egin dut opera, Mozarten opera bat. Orain dauka Zarzuela bat hurrengo hilabetean, Gaztanbideren obra bat, eta protagonista papera egingo nuke. Hori pixkanaka. Pixkanaka, bai, eta gero kontzertuak, eta bakize, bai. Ondo. Erraza alda denbora banatzea lana, familian edo lagunen artean? Ez. Ez. Mundu honek xurgatzen dizu guztiz. Osea, asteburuak ez dauzkat. Orduan lagunekin denbora topatzeko momentua oso zaila da. Ze beraiek asteburuak libre dauzkate eta nik asteburuak okupatuta. Orduan oso zaila da. Baina, bueno, bilatzen dira momentuak ez tartetxo bat. Funtzio artean, baina bai, zaila. Bai. Badakigu lan hau oso gogorra dela. Zenbat denbora eskaintzen diozu? Nola prestatzen zea? Nola prestatzen naiz? Adibidez, paper bat bali madaukat, hilabeteak lehenago hasten zea paper hori prestatzen. Bai testua, bai doinua, bai piano jole batekin begiratzen duzu zure partea. Orduan nahiko lana da, azkenean paper bat montatzea nahiko lana da. Gaina gero zu sartu hartze pertsonaian barruan, sentitu harrezu pertsonaiak sentitzen dituen gauzak, orduan behar du bere denbora. Orduan bai exigentea da. Gero, baldin badaukazu kontzertuen bat partiturarekin da erraixagoa da, ez? Azkenean daukazu gida bat, denbora guztian erraixagoa da. Baina rol bat dijoa dena buruz, testu guztia, hitz egindako testu guztia buruz, interpretazio guztia egon behar du lehenengo momentutikan, orduan, zaila. Eta publiko gazteari zure lana iristea zaila da? Egia esan, nik uste publiko gazteak ez daukala kontzientzia nola dan benetan. Beraiek ikusten dute pixka bat hori aspergarria dela musika motagatikan, baina zarzuela bat oso divertigarria da adibidez. Zarzuela bat da testua, da antzerki bat, eta bertan musika sartzen da. Eta normalean, zarzuela bat egina dago herriarentzako. Orduan dozka tematika beti da oso herrikoia, hitz egiteko modua oso herrikoia da, eta normalan divertigarriak izaten dira oso pertsonaia komiko pilo bat dauzkate, eta nik uste probatzen baldin badute, edo probatzen baldin badezue, nik uste gustatuko zaizuela. Aukeratu garezue ondo, zertara jo lehenengoa, aukeratzen beste gaizki ja ez dago atzera bueltarik, baina ondo aukeratuta lehenengo obra, hortikan aurrea, nik uste terrixa dela sartzea. Bakarrekan daukazuela pixka betatu arregetoiarekin eta guztiak. Zure ibilbidean imaginatzen dut denetariko esperientziak edukiko dituzula, onak, txarrak eta hori. Kontatu zure txarra edo gogorra esperientzia eta onena, klaro. Gogorrentariko bat izan zen, ez da nahi gogorra izan zen, azkenean gero bakoitzak ateratzen du alduna, ez? Baina izan zen behin, Iruñenekan Dublindarren lektura bat izan egon, guztiz ahotsi gabe eta kantatu inbernu. Hasi nintzen kantatzen eta kriston gaioak atatzen zizkian. Aktore guztia zuen ere begirana. Eta Clarita, animo! Eta nik atatzen super gaizki, baina behiratzen nien publikoari hola. Katarrakin nago, horrela da. Eta azkenan ateratzen zea, baina momentua super gaizki pasatzen duzu. Oso gaizki gainazuk ezin duzu ez ere egin. Ze teknikoki askotan, kadentzia horiek solventatu ditzakezu, baina gaizki, bentan gaizki zaudenean ezin duzu ez egin.
isilik egon bartzea ohean sartuta, eta hori da modu bakarra pasatzeko. Eta ezin nu, funtzioanekan, orduan, super gaizki pasan, oso gaizki. Agian hemen eskolan daude zenbait pertsona zure lan berdina egin nahi duena. Zer esango zenioke? Esango nieke, benetan gustatzen baldin bazaio gogoz hartzeko. Gogoz hartzeko eta ehuneko 200 jartzeko, ze oso mundu zaila da. Non, inoiz ez dezun egingo zuk espero zenun lana, baizik eta topatzen dezuna, azkenean. Eta ze bi iristen dira Milaneko eskalara kantatzea, eta besteak egiten dago aldeguna. Eta hori, oso mundu zaila batez ere soprano batentzako, eta hori gogoz hartzeko, pilo bat ikasteko, eta ez desesperatzeko. Malkoak ez dute zertarako balio. Badakizu eskola batean gaude, ze oroitzapen dituzu eskola garaiaz? Eskola garaiaz. Eskola edo institutoa? Bueno, institutua, bai. Bueno, egia esan, ez dazkat oso oroitzapen honak institutoaz, baina, bueno, bai lagunak betikoak izan direla eta izango direla, ez azken finean lagunak beti izango dira, bai, nire lagunak dira 2 urtetako lagunak. Eta institutuaz hori lagunekin gelditzen naiz, eta irakasle batzuekin ere, bazeuden irakasleak oso konprentsibak zirenak eta oso gainean zeudenak, eta hori, animo, baita. Eta azkeni gomendioren DBH-lauko ikaslei? Aukeraketa, nahiz eta zuek pentsatu aukeraketa betiko dela, bizitzan beti aldatu daiteke errongoz. Orduan, ez desesperatu egin beste, eske aukeratu inbar den ere bizitzan ze izango nahi zen. Aukeratu zuei gustatzen zaizuena, eta ez baldin bada zuei gustatzen zaizuena, aldatuko duzute, baina ez txorotu egin beste. Osea, ze azkenean iristen gehala hogarren DBH-era, ja aukeratu behar duzu 30 urterekin dedikatu hartzean profesiora, eta igual ez daukazu bidea inargi, ez? Osea, eta ez desesperatu hain beste. Gero beti egongo da denbora buelta emateko, beti, orduan. Hori, aukeraketa horretan ez desesperatu. Eta, bueno, eskerrik asko etortzeagatik eta suerte hon zure karrera musikala. Eskerrik asko. Eskerrik asko zoi gonbidatu. Izan da gure elkarrizketa, eskerrik asko Clara eta orain eroberekin pasako gara. Kaixo ito, zer prestatu diguzu gaur? Gaur jarri dut irera, entere jendeak, eta gure parlamentean egazun batetik bertxotasun bat saihesteko eta kultura bertzeko horrein dela 10 urte gainera bere gara gaixotasun horrekin izan. Harrigarria. Bigarren dela, tipo bat zinea sarratu dela Axe enpresak. Uste dudako Axe produktuekin ligatuko duzuela, eta ez dut zer lortu, eta horretan sarratu ditu iragarki faltsuak egitearekin. Eta hirugarrena da, Indian munduko torreak dena beratura da 240 metrokoa. Eta dute independentziare Bai, altua. Hauxe izan da gaurko asteartekako saiora. Eskerrik asko Aitzol eta hurrengo astearte.